Zuek inoiz entzun alduzue animalia edo piztia bihurtzen diren pertsonak badirela? Gizon otxo, hartz emakume eta honelakoak. Eta pantera beltzari buruz inoiz zerbait entzun alduzue? Ez da ez, oso xamurra, honen istorioa. Txiribiton, ez alduzue telefonoa entzuten? Horain nola jakingo dugun horari zen guri deika. Zergatik ez duzu lehenago hartu? Eta zergatik ez du lehenago hartu? Piura horrekin gainera. Mirri eta Txiribiton, ni komunean nengoen margoketa lanak egiten ari naizelako. Txiribiton arraixoi! Azkeneko moda izue kakamoko orduak pintatzen. Mirri eta Txiribiton komunean nengoen garbiketan pintzelekin, ulertzen? Noizki, hori berriagoa da oraindik, paperaz garbitu beharrean, pintzelekin garbitzen. Kili, Mirri eta Txiribiton, zuek txatxuak izateaz gain txepelutxak zarete ala zer. Eta pailazoak ere bagaituk. Mirri eta Txiribiton, komunean ari nintzen, pintzelak garbitzen, kuadro bat, erretratu bat bukatu berri dudalako. Eta ni gauzak bukatzen ditudanean, txukun eta garbi usten ditut beti. Ara, jaun Andreak zuekin, mondongini maizua. Mirri eta Txiribiton, begira ondo zenolako erretratu zoragarria egin dudan. Telefonoa, Mirri eta Txiribiton. Telefonoa, horrengoan. Zaudete, nik hartuko dut badezpadere. Kaixo, bai? Allo? Txerri, erretratu gilearen etxea alda? Oitzi, txika. Bai, neu naiz, eta nortzeraztu? Porru patateneko markesa naiz. Bukatu alduzu nire erretratua? Bai, markesa, bukatu berri dut. Noiz etorriko zera kuadroaren bila? Gau bertan. Mirri eta Txiribiton, porru patateneko markesa zen. Hor pintatu duan atxori, porru patateneko markesa dut. Bai, porru patateneko markesa da, bera? Izatenian neurokolkorako patata horpeia zeukala. Mirri eta Txiribiton, zei txepelak zareten, porru patateneko markesa da, inoiz ezagutu duzuen emakumerik xarmante eta zoragarriena. Eta, Mirri eta txorakeririk ez egin, Mirri eta Txiribiton. Gauza bat, gure etxera etorriko denez kuadroaren bila, ospatzeko afari bat egingo dugu. Konforme, horrekin konforme. Beraz, zaudete, hau beti bezala zerrikeri bat egina daukazuen Mirri eta Txiribiton. Beraz, etxe guztia jaso, behar bezala ipini, eta nik janariak ekarriko ditut dendatik, zuek gero afaria egiteko. Bai, konforme. Mira, hau dena txukun jarri, ni dendera nota, gero arte. Txiribiton, txukuntzeko trastek ekarri. Segi. Aixu. Nolako okurrentzia etorri zaidan burura. Bromatxo bat egingo dio, Txirri ikusiko duzu. Etxun pizket. Izuera, zer dudan hemen? Badakizue zer dudan hemen? Txan! Gauero nere onduan, jartzen dudan txerritxo arlo egiteko honekin. Goxo. Eta Txirrik markesaren erretratua. Estalita utzi duenez,
Horren ordez, txerritxoa harriko dut. Ondo estakta, eta hau, gorda ingo dut. Aixu, Markesa etortzen denean, oi txirri jauna, nire retratoa. Bai, Markesa, hemen duzu, plasta, txerri. Eta orain disimulatzeko, hau dena pizkat txukundun beharko dut, Ez dago deretxorik, arrazoi dut txirrik. Etxo osoa dago, narrazkeria osoa, begira. Txiribitonen kaltzontzilloak, hemen erdian, kaltzontzilloa baino gehiago, tienda kanpaina bat dute. Eta beste kaltzontzilloek, xikin-xikina gainera, nor jarri ditu hemen, M-I-R, obez izatea noen adu. Eta hau, bagizu zer dena? Bagizue? Txiribitone goizero, kafesne hartzeko erabiltzen duen katilua. Mira, kasko bolillo. Kopelas, super bateko fokoa nola deni, foko bat eroi seitemen. Badaki foko bat eroi dela, kontxo. Azaien. Ai, Txiribiton, ematen duk Michael Jackson. Txiribiton, hau txukuntzeko, lanak banatu egin behar dira, beraz. Egingo dugu, lan banaketa. Izango ez borroia eta ni nauzia. Ez? Konpormen. Denok ikus desazuen. Garbi. Hemen demokrazia dagoela. Zosketa ingo du, Zosketa, ean orden morroia, eta nor nagusia. Isabela, Manuela, Catalina, Tebulente, Tipi-Tipi-ton, Martin Chapaton, Kaskabela, trompeta, lau, kili, kon, Txiribiton ito getu zaigo. Mira, lasai. Berri zeingo dut, garbi, ikuste zizuen, tramparik ez dagoela. Kamormen? Isabela, Manuela, Catalina, Tebulente, Tipi-Tipi-ton, Martin Chapaton, Kaskabela, trompeta, lau, kili, kon, Txiribiton ito getu zaigo. Garbia, korrupziorik gabe. Txiribiton, ikidena txukundu eta nik txusenduko diat, lan gogorra dira zuendariarenak, Periodikoa irakurri eta horrelatxan. Ja. Txiribiton. Torna, begira zein jartzen duen, egunkarian zein jartzen duen, Ondo begira. Bart arratsaldean iluntze aldera, superbateko egoitzaren inguruetan, mamu beltza handi bat ikusi zuten, pantera baten itxura zeukan, eta ikusi zuten guztiek, beldurtuta geratu ziren. Txiribiton, gauza bat esango diet. Gauza hauek beti izaten dira, ipuñak, gezurrak, eta gainera mirri hemen dagoelarik, ez da bat ere, sustorik izan behar. Kompromen? Segi bat. Dena txukundu. Den, Txiribiton, hemengo parte ere txukundu zak mesedez. Ea mamu beltzaren kontu horiek. Parregarrian. Zer aurkitu duk, Txiribiton? Odolki bat aurkitu du. Mamua! Txiribiton, hartu txerbait, eta kaska buruan jo. Txiribiton, nik bat bitailu esaten, Bat, bi, eta hiru, orain! Txiribiton, babua,
buruan jotzeko, baina mamua ez ni jotzeko. No sartu da. Ez ikusi, izili. Txiribiton, nik bat biteiru esatean, disimuluan, ez gaitzala ikusi. Txiribiton, bat, bi, eta hiru. Orain korrika, Txiribiton, bat, bi, eta hiru. Ez dago esen? Bai, espian sartu da. Nik esatean, Bat, bi, eta 14. Horai! Horreko! Oio! Mirri eta Txiribiton zen olako afari egingo dugu, begira, behaz egingo odolkiako egin berria larajak dene. Mirri eta Txiribiton, baina ez duzu deus ere txukundu. Azkenean nik egin beharko dut betiko lana, Ara, eta kuadroa ere ez dago bere lekuan, seguru inozo pare honek izkutatu egin didatela. Zer? Zaudete, armairuan! Arrazo izen duten, eta nik ere banuen, bai, susmoa. Baina nola utzi daiteke honelako kuadro zoragarri bat armairuan gordeta? Ez, kuadroak bere lekuan egon behar du, denon begibistan. Ta zuek biok Mirri eta Txiribiton, ze maiazpian, maiari motorra konpontzen, ala? Tira, jeiki hortik! Siesta egiteko asmotan? Orain erakutsiko dizuet nik nire iratzargailu japoniar berria. Txiribiton, jeiki! Mirri, jeiki! Tira! Nahiko lo egin alduzu edo, zer? Nolako gaztakoa da, nolako ipurdikoa. Begira, Mirri eta Txiribiton, zekarri duten apaltzeko. Txiri, baldak esagatuten. Mamu beltza hundi bat etorri du, eta erasan etxego. Bai, baina eskerrak, balientria garen, eta aurre gitzu, aurre. Eta ez dakiu zertatuen. Eta horregatik, zuek edo mamurrek edo mamurren beldurretan, nire kuadroa hartu eta armairu barnean gorde duzu, ez da? Non dago nire txopizkat? Hor dago Txiribiton, baina ez zegoen hor baizik eta armairuan gordeta. Nor kartu du nire txerritxoaren kuadroa? Nire txerritxoaren berririk etzekin, nik txerritxorik ez dut ikusi. Baizik eta nire armairu barnean kuadroa. Tira, Mirri eta Txiribiton, zaudete. Ez duzue deus erekin, beraz. Mirri, hartu janariak, junzu kaldera eta egin afari bikain bat, Markez etortzen denerako. Ikusko. Txiribiton, gu biok hau txukuntzen hasiko gaitu, beraz, Ingmaia jarri eta nik jaso beharko azkenean dena. Ze nolako zatarrak zareten, Mirri eta Txiribiton. Nik jaso behar dana beti, Txiribiton direlako pentsatuko du Markezak. Txiribiton, baina noizti garbitzen dira platerak lurra garbitzekoarekin, meserez, ez adiztikina izan. Beste zerbaitekin garbitu, Txiribiton. Ara, telefonoa. Ago, nik hartuko diateta. Bai, izan? Txirri erretratu gilearen etxe alda? Bai, nortzeraz du? Pantera beltza. Oraintxe, kuadroa lapurtu dizuna. Kontxo, orain ulertzen dut nik Mirriren txerritxoen zera. Bai, aizu, eta kuadroa eraman duzu. Eta kuadroa zera zure itxurakoa alda kuadroan esaltzen dira? Baina hau,
txerri baten irudia da. Beraz, zu bezalako xea. Ikusiko dugun orden parre egiten duen azkena. Markesaren erretratua, nirea izango da. Pantera beltza. Tira. Beraz, berak lapurtu du kuadroa. Ba, bere kaltetan txerriak eraman dituta. Tira. Epa, txirri, iritsi ala markesa Xikiñoxori? Begira, Mirri, gauza bat esango diat. Markesa Markesa esan dizuet lehen ere, Mirri, zoragarria da emakume hori, eta ez zuek esaten duzuen tankerakoa? Txirri, mesedez, deklarazia gehiago markesa hori, enamoratu inalaiz, seguru, trapuzar txikin batek, baina tximur gehiago ditzuela. Tira, iritsi alda markesa Xikiñoxori. Aizu pirindolo, nien aizikin oso. Aizu, Xikiñoxo, nien aiz pirindolo. Tira, Mirri, txiriton, agurtu markesa behar bezala. Ui, markesa. Hori da. Aizu, sualtzara, porru batatareko markesa. Bai, neu naiz. Ni naiz, txoizu paplonako kontea. Eta potolori, saltxitza Frankfurreko dukea. Eta babu arpegi daukan hori, tripagailuneko txirri. Kaixo, txirri. Bukatu alduzu nire retratua, non da? Begira, markesa, hemen duzu zure aurrean. Gustatzen, polita? Zoragarria da! Markesa, gauza bat pentsatu dugu gainera, begira. Gure etxera etorri zarenez, ospatzeko afari bat egingo dugu. Afari bat? Bai. Beno, bai. Zuekin afalduko dut, baina... Tira, Mirri, sukaldera, azkar, biskor. Zer duzu, markesa? Ez dakit, enago bat ere ondo. Txorabioa, buruko mina. Nahi duzu, botikaren bat ekartzea? Txirrimizina beharko nuke. Txirrimizina, tira, begira, txiribiton, ni botikategira nora berain, markesaren txirrimizina ekartzera. Bitartean, behar bezala zain zakik, markesa. Markesa, ziztu bizia naiz berriro etxean. Laster arte. Lasai, hemen izango nahi. Aperitiboa prest dago! Xuxu, nekin beti pikatzen du. Txiribiton! Aperitiboa prest dago! Txiribiton! Ai! Txiribiton! Ire asabazarren zukua hemen xaok! Dastatuzak! Ai! Ire aitona monak! Txiribiton! Jangaitzak ire arrazaren, txerri arrazaren zukua hemen daukak. Txiribiton! Txurrupatu egintzak. Txiribiton, bat, txiribiton, bi, txiribiton, hiru, Erotu egin altzarete. Beti bikatzen du. Txirriri esango diot. Esegu zu, gure esegu importa. Aurri izatearen. Mirri maitea. Eta txiribiton oso maitea. Irrikitan nago kalean. Kaleko argitan nire kuadroa ikusteko? Kaleko argitan ikusten ezu kuadroa? Bai. Soaz. Txiribiton, lagundusak. Markes. Bere ala, itzuliko naiz. Sí. Erretratua nirea da. Zue. Txiribiton, badakik nolakoak diren aristokrata hauek. Beraiek arre esaten dutenean, denok arre esaten nahi dute. Berek so esaten dutenean, denek so egiten nahi dute. Babu, galantak. Hoitza. Mirri eta txiribiton, baina nola utzi zenezakete markesa gure etxeko eskailera horiek bakarrik jeisten eta gainera kuadroa azkargatuta. Tira, behar laguntzea besterik ez denuten. Markesa, jarri mesedez. Berak etxean du hori zena izuela eta babu horrek. Markesa, zure txirrimizina. Mil esker. Mirri, sukaldera, lehen bailen. Ipso facto. Beraz, bitartean, jarri eta hasiko gara afaltzen. Baina, txiribiton, burutik egin alago edo zer. Honena,
aldegitea izango da. Ez, Markesa, baina begira, orain afaria dugu. Nire retrato eramango dut eta urrengo astean ordainduko dizut. Baina, Markesa... Libanoa! Baina, Markesa... Libanoa! Nora doa gure Markesa zoragarria, Mirrik egindako sopa supergozoa probatu gabe. Nire izeba Julianaren errezeta. Bena. Mirrik sopa prestatzen duenean, sopa jaten da. Eta gabo. Sopa probatuko du. Ikusiko duzue. Hau, nolako errezeta gozoa denetarik dauka. Olioa, ospina, gatza, ura eta tropiezoak ere baditugu tropiezoak. Txibiton, servitu Markesari. Bero xamarra izanen da. Txibiton, tropiezo bat beste jarri jok. Tropiezo bain. Hori da. Baina, hau zer da? Tropiezoa, arrotoi bat gustu emateko, Starbucks bat jo behar. Mirri, txiribito, baina, burutik eginak altzaudete. Baina oso gustu ematen dio, benetan? Markesa! Seguru? Konortea galdu du gainera. Mirri, meserez, baina... Zoroturik zaudete zue biok, tira, guztak hori hor. Orain medikoaren gana joan berra daukagu, konortea galduta dagota. Beraz, Mirri, medikoaren etxera joan, ni medikoaren konsultategira joango naiz. Bitartean txiribiton, zaindu Markesa. Guazen, bizkor! Mirri! Pantera beltza! Txibiton, madaki. Zendagiaren etxen, inoretzauk. Pentsatzen nian, ordu hauetan. Eta konsultan ere etzegoen, noski. Kasu pixko bat egin, Txirri! Txirri! Txibiton, seko xaok? Seko xaok? Eta kuadroa desagertu eginda? Baita Markesar, Egia da. Baina... Txirri! Zer? Hemen hor bat zeok idatzita. Zure kuadroa oso ederra da, Txirri, eta zure zopa ezin hobea. Eskerrak guztiagatik. Pantera beltza. Pantera... Basaki esergaten! Txirri! Pantera beltza etorri huk, txiribitonik, kaskateko amasiok, eta gero, zopa guztia jandik, eta gainera, kuadroa lapurtudik, eta Markesa egindik, baitu, sekuestratu, gero dirua eskatzeko. Seguru, bai. Txiribiton. Bai, asmatu dala. Zaudete. Esaidazu mesedez, aizue. Pantera beltza eta Markesa hori ezaltzidan persona bera. Pantera beltza eta Markesa persona bera ziren. Eta nik naskagarri horrentzat horren zopa goxoa prestatu. Nire izaba Julian ez bat, eske dena lehiotik bera botatzeko gogu ematen dik. Dena lehiotik bera botatzeko gogu ematen dik. Kendu izagatzea buru gainetik. Ara. Kontxo, gure porru patata. Barkatu, eneukan dirurik. Eta orduan zergatik eskatu zenidan kuadro bat egiteko, Nik zure retratua nahi nuen.
hain artista handia zara? Aizu, porro patata. Gaiztoa izateaz gainera, tonto eta miopea, Barkatu. Txibiton, ez dugu barkatuko. Handia. Badakizu ez edingo dugun, mesedez, hemen sartuko. Barruan ez. Bai, barruan gainera. Badakizu ez edingo dugun, badakizu, ez du ba pantera izen nahi, guk badugu Afrikan adiskide handi bat, Tarzan izenekoa. Dijoala hegazkinez Afrikara, eta han ikasiko du benetako pantera izaten angoian eta lehoi eta zuge handien artean. Mir, begira, hago txiribiton, begira. Hegazkinez diali. Ez erete konturatu Markesak zenolako sentsibilitatea azaldu duen artearekiko eta artistikiko. Begira, emakume hori ona zen, beraz, barkatu egin behar dugu. Txirri, ez diegu barkatuko. Bai, barkatu egingo dugu. Txirri, ez diegu barkatuko. Bai. Badut ideia, entzun. Badakizu ez egingo dugun, erreferendum musikala. Kantu bat badugu, bai ez esaten duena. Orduan, barkatzearen alde xaudetenak, kantatu denok, bai. Nirekin. Ez barkatzearen alde xaudetenak, esan, ez, bai, ez. Ez esan, Tira ba. Ea ba. Kantuz denok, bai, ez. Erreferendum musikala. Bai. Bai, barkatu pantera, lapurri txura du, baina zintzoa da bera. Ez izan nortera, zintzoa izateko pasazaio aukera. Bai, esaten da errez, barkatzen duzuela esan denok mesedez. Ez, ta inola ere, ez dugu barkatuko esazuetenok ez. Gauza bat, aitortu beharria, Txirri. Hemen politikan bezala gertatzen da. Erreferendumak ez du eser garbirik uste. Mirri, gauza bat egin beharra daukagu, hau erabaki beharra dago. Beraz, zuek Tarzani bidali nahi zenioten pantera beltza. Horixe, Afrikan ikasi zala pantera esaten. Onar ezazue bada, Tarzanek berak ematea erabakia. Barkatuko dugun, ala ez. Hori bai. Ados? Bai. Zaudete. Bueno, ekarri, espere. Tarzani dituko diogu, gure aparailu... Prefijoa esaztu. Bederatzi? Bederatzi zazpilau, koma zazpi. Hori da. Tarzan, kaixo, Txirri, Mirri eta Txiribiton gara, eta superbateko lagunekin gaude. Tarzan, zer modusan? Tarzan, arazo bat dugu. Pantera beltza izeneko emakume lapur bat izan dugu eta harrapatu egin dugu. Ni nire honek diot barkatu egin behar dugula, baina Mirri eta Txiribitonek diot, ez zura egana bidali eta zigortzeko. Tarzan, meserez erabakia zuk eman, barkatu ala ez, baina meserez argi eta garbi esaiguzu. Tarzan. Mil esker Tarzan eta hurrengo bat arte, agur! Kontxo, argi eta garbi precisamente. Mirri, argi eta garbi esan dut Tarzanek. Zuek ulertu alduzue? Esango dizue, ara. Pasatako eguberrietan, pasatako gabonetan, Tarzanek opari batzu bidali zizkigun Afrikatik, ez da? Bai, Afrikako souvenirs batzuk. Bai, Afrikako... Oroigarri batzuk. Oroigarriak. Berak esan du, Txiribitonek erabili ditzala, panteraren inguruan erabili ditzala, eta gerokoak. Txiribitonek erabili ditzana? Bai. Afrikako magia beltz hori izango da hori. Ikus dezagun, zer egiten duen Txiribitonek horrekin.
Eta orain zer, txirri? Orain, zabaldu kutxa, ea zigerratzen den. Txio bihurtu da! Jupi! Txintxorieta! Aixue, hau ospatu beharra do! Gaur ere honik atera gera gure pasadizonetetik. Beraz, ospatzeko gauzik zuzenena eta egokiena, kantu bat egitea. Badakitxe kantu ingenetxaken, Pantera beltzorrek hainbeste gezur esan duenez, gure gezur kantatuak ingenitzak. Zir-zar! Horixe! Zir-zar, notizia dakar. Zir-zar, soñutas aldapar. Zir-zar, eguzkia, berde jarri dela bar. Itxuak ikusi du eguzkia berdetzen, hankamotzak korrika berriak zabaltzen. Mutua deia darka jendeari esaten, horra ere tartean guztiak entzuten. Ai, mutila, hori lukainka. Zir-zar, notizia dakar. Zir-zar, soñutas aldapar. Zir-zar, Eguzkia berde jarri dela bar. Futbolariak dantzan, alkatea barajan, pilotariak beltzez eta sorginak elizan, apaizak eta mojak pozikarri jasotzan, eta monarkikoak, Republika, gora! Ai, mutila, hori lukainka. Zir-zar, notizia dakar. Zir-zar, soñutas aldapar. Zir-zar, Eguzkia berde jarri dela bar. Herri batean ikusi dendik